latza da. Horrela da, ez da guk izatea nahiko genuken bezalakoa, baizik eta den modukoa. Behin irakurrika gatetu ziotela Baudelaire, zera, espaldi irakurri nuen eta poetari, non gustatuko litzaioken bizitzea eta erantzuna izan zen mundu honetan izan dezik beste edozein toki. Mundu honetan ez. Bueno, mundu honetan bizi behar gara, ez dago beste remediorik. Gara ezin dugu konparatu beste mundu batekin ez dago baino, beraz, ezin gara liluratu ez tristetu, da dena, ez da? Ze liluratzeko edo sorpresa hartzeko edo beste gauze bat ikusi beharko genuen, eta ez dugu ikusi inoz, beraz ezin dugu konparatu, ez dakigu nolako izango litzatzen beste. Eta mundu honetan, herriek, nazioak, estatuak, lehia edo norgehiagoka bizi, gordin eta etengabean ari dira, bata bestearen eurreti egoteko edo bestea zapaltzeko edo bestearen errekursuak erabiltzeko. Bata bestearen beldurrez, bata bestearen beldurrez. Beldurra da beren politikaren eta beren bakotxateko boterearen eragile. Hori ganera argi dago, ez dira fiatzen bata bestean gandik. Eta horregatik, historian zehar danot dakigun bezala, gerraldiak izan dira bakealdiak baino luzeagoak. Bakealdia bi gerren arteko tartea edo hori definitu izan da ez da bakealdia edo bakean ari duenak bakezaleak garenok eta narra izan den moduen gerra preparatzeko aholko eman digute beti izan. Si biz pacen para belun izaten zuten erromatarrak latinez. Horrela da mundua. Eta munduen dauen orden edo kaosa edo nahi duzuena, ez da beste gauza bat sujeto politikoen arteko borroka etengabe bat, baizik, ez da. Eta zer eramaten die borroka honetara, ez da, eta gerrara abar, ez da. Ez, gerra ez bakarrik erasora, baizik eta batzutan, ze eraso eta defensa ezin dire, gerra batzutan preventiboa da, ze bestearen beldurrez basabiz, ez tozu itxoringo bestiak erasotzeko, pentsatzen baduzu gero erasoa zuretzako arriskutzu esan daitekela, baizik eta zuk euretik erasotzen duzu, eta normala, ez da pentsari horrakarrik eraso dela txar. Defensa eta ofensiba eta defensiba artean ez da bere izte. Azken finean, txampon berberaren bi aurpegi bakarrik. Eta zergatik ari dira borroka edo lehia bizian irautera, ez da nahi dutelako herri guztiek, nazio guztiek. Jarra da gizakia, bera, politikaz ari garen ez, kolektibo politiko guztiek edo sujeto politiko guztiek. Iraun nahi dute. Eta beren iraupena arriskuan ikusten dute eta horregaitik beraien boteriaretik haunditu nahi hori, ez da. Botere mota guztietako boterea, bai ekonomikoa, ideologikoa eta militarra baita, ez da. Danok dakigunez eta argi dagoen. Iraupena superviventzia, esango genuke ez da, eta inglesak survival, esaten dioten bezala, ese bat, esango dugu, sujeto politiko guztieri mugitzen dion honi ez da, funtzio honi ez da. Lehenengo esea, apurbet, ordenatu izatea gaiti holan pentsatu dut esatea, ez da, iraun, ez da, superviventzia hori, izatean jarraitu,
izatean jarraitu. Beraz, herrien ekintzak ulertzeko eta azaltzeko beharrezko den lehen esea hori. Iraun. Gure iraunpena esteko bermatuta, ez da. Saiatzen gara gu ere, alegin guztiek egiten ditugu horretan. Iraun. Bigarren geuzea aipatu nahi nuena da, sujeto politiko batek ezin da inoiz fiatu beste batekin. Eragin arteko lehia da etengabea, danak dire arerio potentzialak. Eta bai, beharrezkoa dituzte lagunak izatea, eta horrek egiten dire batzutan aliantzak, eta bai, ez dira fidatzen inoiz aliatuak direnekin ere. Zeta aliatuak bakarrik aurkituko dituzu laguntza, beste horreri zure laguntza komeni zaion tartean, eta zu izango zara bere lagunez zure komeni zaizun tartean. Eta azkenean laguntza aurkitzeko zure indarrarekin bakarrik ondatu ezazu. Ze zure indarraren arabera, beste izango da zure lagune, edo traizoratuko zaitu, edo izango da. Osea, bakoitzak, herri bakoitzak, bere rekurso propioakin kontatu behar du, bere burua defendatu behar du. Inolako konfiantzarik izan gabe inoiz beste estatu batzukin, beste nazio batzukin, edo beste herri batzukin. Behar ditu, eta bere esku izango da norekin momentu batetan, bai beti dire konjunturalak horrek. Naiz eta aliantza bat eraiki, urrungo gunean, beste arizpasaio komenizurekin edo beste eskaintza hobeago bat badu, albo bat eratzen. Eta hori berdin herri boteretsuak izan, zein ahulak izan. Euskal Herrian, gure ahultadea erakutsiz, beti herri ahularen alde egin nahi izaten ditugu, eta pentsatzen dugu horrek, gure alde ondo dira, horrek ari dira bere alde. Eta edozein beste gu baino boteretsua bat, dala nor, gehienak diren buruan, eskaintzen badio bentajan bat, ez dira gehiago. Ez du ezin eztu, ekartzen dituzuela poskoen etxera aztak nongo umeak, eta hau eta beste haiek zuen lagunek izango dira politikotik. Izango dire, komeni zaien tartean eta egun bat. Bestera zuen gandik, komeni bazaie, urrutitu dira, eta ez dute zuekin zer ikusirik eduki. Hori inglesez, bakotxak bere indarrarekin edo boteriarekin, bere rekursoakin bakarrik kontatu daitekela esateko esaten da self-help, ezta? Eta honekin bigarren ese hori nahi duen. Lehenengoa bada iraunen behar dugula, ez da, superviventzia hori, survival, ez da? Orain self-help da bigarren ese bat, ez da? Kontutan eduki behar duguna nahi badugu eurera egin. Gure indar propiokin bakarrik kontatu genezak. Inoiz beste batzuk dituen indarrarekin. Naiz eta batzutan lortu genezake behar bada, konjunturarki bada ere, bestearen laguntza bat, berari komeni zaielako. Horra da, bakoitzaren habilidadea, eta besteari komeniko zaio, zure rekursoak berentzako interesgarriak diren neurrian, edo zure laguntza berentzako interesgarria da neurrian, eta zuri bestearena interesgarria da neurrian, eta epea, epe horretan. Eta, hiru esaten dira beti kokapenak egiten dire, hiru zatitak kokatzen dira gauzek ez. Orduen beste ese bat aipatuko da. Horrekin bukatzen dira. Ese eta burua mundu modernoan batez ere, sujeto politiko guztiak konturatu dira. Hendik bai, ez basoen filosofian, sartzen eta estatu bat behar dutela. Estatu modernoa sortu zenetik ona, hori getotan nabarmenago behatzen ari da, eta herri guztiek iraun nahi dutenean, estatu bat eraikitzen, edo bereskuratzen, sendotzen, saiatzen dira. Estatu gabe gaur munduan, ez da soluzioa.
herri bati eta persona bati bera, gertatu lekioken gauzerik okerrena da estatu bat existitzen. Apatria izatea. Ez da zereginik estaturik gara, ez da soluzio. Horregatik, gero eta gehiago, herri guztiek saiatu dira estatu bat eraikitzen, zerbait izateko munduan, estatu sistema horretan. Sujeto politikoen arteko lehia edo norgehiagoka horri, zeinek ematen duen azken finean lehia horren ondorioz ematen duen bakotxa non dagoen kokatuta, ez da? Futbol lehi bat, baten bezala, hemen fair play eta horako gabe, ez da? Gordine horretan, ez da horrek ematen duen bakotxa non dagoen kokatuta. Neurrian negatean botere osoa, ez da? Bakotxaren botere osoa dago jokoan. Kolektibo horren, politika, mundu horretan jokatzen ari den edozein taldearen botere osoa ipinten da beti jokoan. Baina, botere horietik garrantzitsuena izaten da politika. Garrantzitsuena, zergaiti esplikatzen, eraginkorrena delako. Ze botere ideologikoak izugarrizko garrantzitsuak. Eta batzuntzako ganera hor jokatzen da igual beren interes nabarmenena. Edo beste batzuntzako igual ekonomia mailan, botere ekonomikoa da izugarria, ez da, importantia eta abar, ez da. Baina eraginkorrena beti da politika, ez da. Zergatik, politika oinarritzen dalako violentzia, ez da. Eta mundunetan ez da violentzia bezalakorik bestearen borondatea makurtzeko edo egin nahi ez duena egin arrasteko, ez da. Violentzia da, ez da asko pentsatu behar horretarako, ez da. Danok dekogu violentzia fisikoari, era asko bildurra, ez da. Da, violentziaren neurrean konportatzen gara gehienok, basu bat baten eskuetan bezala, ez da. Indarriten badiot mugitu iten da, violentziak hasi da, violentziaren neurrean konportatzen gara objektu fisiko batzuk bagina bezala sarritan, ez da. Berak deko ikeragarrizko eraginkortasuna, gure portaera, ez da, era batetakoa edo beste batetakoa izateko. Oso badaude, gizakia da, ez da objektu bat, eta guen dira, violentziaren neurrean gai izan direnak eurre egiteko, bai estatuak eta politikariak eta ondo dakite politika bera, ondo dakit, violentzia dela elementurik garrantzitsunetariko bat, ez da, beste arerioari, ez da, behartzeko egin nahi ez duena egitera, politika. Beraz, gu herri bat gara izaten jarraitu nahi dugula, ez dakikula oso ondo orainik ikasi beharko genukela, ezin dugula inorekin kontatu gure rekurso propioakin ez baldin bada. Politika egin beharra daukagu. Politika egin beharra daukagu, nahi badugu, helburu horrek lortu edo mantendu, izatean mantendu, ez da, herria eta gu. Herrik gabe, gu ere desagertzen gara, ez da, herria desagerturik, desagertzen gara gizabanako bezala bai. Eta horretaz etorre gara, pixka bat hitz egitera, dago euskal politika. Dago euskal politika. Euskaldunak egiten handugu politika, gure onerako, gure superbidentziarako, gure boterea handiagotzeko, eta munduaren sistema horretan toki digno bat okupatzeko. Ze politikarik ez badugu egiten, ez gara existituko eta historiatik kanpo geratuko gara. Zenbete denbora beharko gara horretarako ez dakit. Hau esan da, ematen dugu eurreti izaten dudala hemen ez dagoela euskal politika da. Ez da egon,
boston urtetik gutxien izan. Ez da egon euskal politika. Zer esaten du estrategiarik gabe, baina berdin, izango zuen izan politikari gabe. Ze ez da politikarik estrategiarik ez baldin bada. Eta hemen ez da egon estrategia bat, ez da. Arregioaren kontrako benetako estrategia bat, eta horregaitik ez dugu jokatu ere egin politika. Jokatu ere egin. Ez galdu dugula, derobasi dugula, ez dugu jokatu. Zeren estrategiarik ez dagoenean, ezin da. Zergatik esaten dut ez dara egon politikarik? Bueno, hemen, bi bide jorratu ditugu, ez da? Bata, zarragoa beste baino, edo jorratu dira, ez da? No esaten jorratu dugula. Suerte agetido, positivo, jorratu, bueno. Bata da, prestaizin politikoa, ez duelako inoz sinistu ez herriaren indarrean, eta ez ere politika ezin dara egin violentziarik gabe, ez da, mota batetako edo beste batetakoa, hori azaltzen, baina violentzia da. Eta aspaldi hemen politika instituzionalista hori egin dutenek, ez da. Sinistu dute violentziarik gabe lor daitezkela herri honek behar dituen gauza guzti, ez da. Hizkuntza mantentzea, bere ekonomia garatzea, bere ohiturak eta bere kultura garatzea, eta ez da. Posible dela, bestearen estadupean, bere estatu propioa izan gabe, bestearen estaduan, beste estaduaren esparru batean, lortu daitezkela, gu behar ditugun bizitzeko eta garatzeko eta irauteko behar ditugun baldintza guztia. Hori posible da. Eta horretarako batzutan konbentzidun biako dire, arerioa konbentzidun biako da. Arerioa behar zain dukasi, deitzen, bestea, konbentzidun behar zain, arrazoian bitartez. Arrazonatuz, lehendakari bat egiten zuen duen, goizalder arte, ez da, maitik jeiki gabe, beraz, hitz egiten eta hitz egiten, konbentzitu arte, arrazoia gutatu. Pentsatzen dute, politika dela, arrazoizko gozera, justizia lango trascendental, edo eternoa banitu zela, eta besteak ez dutzela betetzen, oker da nintzalako, edo, interes batzuk gaiti, edo ez, baina, konbentzitu ezkero hori lortu daite. Horretarako zaren behar da, banan, konbentzitu, herri guztieri. Gero hauteskundetara joan, gehiengo bat lortu, gehiengoa lortu ondoren arerioak antolatu duen parlamentora joan, han konbentzitu beste. Batzuk zen dute ez politika indarra erlazioa dara, esaten dute horietariko batzuk, ez da? Baina, zer ulertzen dute indarra erlazio horren, hauteskundetatik sortzen diren botoaren kopuru. Orduen parlamentoa bai besteari falta zaizkenean 5 boto basut prestatzen bagiozu orduen lortu dezakezu, baina azken finean hor diskusio edo eztabaida horretan edo arrazoi maila horretan erabakitzen dire gure arazo guztiak, ez da? Eta gero, hortik normala denez, ezin da inora joan eta ez gara inora joan, ez da? Bai, ze aurreratzen ez duzunean atzeratu egiten duzu, ganera pelota berak antolatzen ditu, bere erakunde guztiek zuzapalduta izateko, eta ganera, hau, esan behar nuen bai, erakundeak, arerioak egiten dituen erakundeak, dire esparru batzuk, non zu beti galtzaileak galtzen zara. Berak diseinatzen du futbol zelaia, arbitroa, reglak, danak zu galtzaileak galtzen. Zu pentsatzea elkarrizketaren bidez, arrazoiaren bidez, lortuko duzula erakunde horietan, berak zu zapaltzeko, zu desagertzeko, herri bezala desagertu zaitezen, ipini dituen erakundetan, zerbait lortu dezakezula, hori absurdoa. Absurdoa daia, logikaz, absurdoa da arrazoiez, politika
zientziaren neurrian, eta neurri handi batean da zientzia bat, hori eurreti izan daiteke, horti esaitezkoan, ze horrek ez du esertarako bat. Hori alperrikako alegin bat. Eta holan ibili gara gu urteatan, urteatan. Estrategiarik gabe. Gero, falta izan zaigu ganera estrategia helburuak zeintzu diren, eta ez dugu bez ondo neurtu, gure baliabideak. Bide bat, bide instituzional hori, elkarrezketan eta oinarritua, violentziari uko egiten diona, pentsatzen duena arerioaren erakundeak aldatu daitezkela bere joko eta bere normak, bere joko ereduak, edo reglak, onartuz, hori alperikakoa da, eta eurreti izan zitezken alperikakoa dela, gero praktika ganera, non ministerio guztiek desagertzen diren Marxek esaten zuen bezala, praktikan desagertzen diren ministerio guztiek, praktikak erakusten digu zenbat aurrera dugu. Hainbeste urtetan, orduan, hori ikusirik, beste batzuk pentsatu dute, ez politika violentzia da, politika violentziaren bitartez lortu behar dugu. Eta bertatik atalata, azken finean, hemen danok atera gara sustrai batzuetatik. Pentsatu zuten honik gure sartu indire, honik ez dute separako bario, honik ez dute erabiltzen violentzia eta armaren bitartez, bloka armatu antolatu behar dugu, arerioari berak nahi ez duena egin araztu. Hor, ez dago estrategiarik egon niola. Teatu dugula borroka beraiek nagusi diren esparruan, laborrean. Non hori ezinezkoa zan, eta ezinezkoa bihurtu da, eta hortik atera dena da sufrimendu hilo bat, herri horitzako eta beste ikasaz. Oinain garbi geratu da horren porrotaz, eta noa asko luzatzeko. Eta orduen, aspaldi, ez orain, orduen barriro bueltatu dira bestearen bidera. Eta nik esango dugu egasi bide horretan atzera, ze bide hau erabili du PNV-ek eta Ibarretxek eta oraingo politikari berri hauek berri, komila zenatzen dut, erabili nahi dutena. Instituzioetan sartu, hauteskundetara joan, hauteskundeak irabazi, parlamentura joan, eskatu, diskutitu, eztabaidatu eta azkenean lortuko dugula helburu. Ganera bide honek ez dugu estrategiarik eta estrategia ganera da guztiz okerra. Bide honek estrategikoki jarri duena helburutzat, ez da gure estatua, ez da gure independentzia. Ez dira ari gure estatua sendotzen, seguk estatu bat ez dugu sortu beharrik. Atxine, eratu genuen estatu bat, gure arbasoak eratu zuten, ez diogu inoiz uko egin, eta hor dago, ez da. Horregetik gu, ezin dugu esan estatu barruan zerbait gertatzen denean, estatuan takizidaren kopurua, estatua esaten duenak esan behar du, ze estatutaz ari zara? Espainian estatuan edo gure estatuan. Gure estatua badu, eta hori indartu, sendotu inbea dugu, nahi badugu, esan dut zer beharrezkoa den, hirugarren estea zen. Gure helburuak lortu baldin nahi badu baditu, beharrezkoa. Eta honek horreri uko egiten dute, eta estatuaren barruan, eta estatuaren erakundetan nahi dute jokatu, besteak, instituzionalista horiek jokatu izan duten besteak. Hainbat urtetan. Geuse berbera, ez dago inolako ezberdintasunik. Ezberdintzeko, ipinten diote adjetibo bat edo beste, eskerra, ez dakiz eskuma hori,
hori ez da gure herrien dagoen. Kontraesan printzipioa. Hori beristeko gogoa, baina eiten ari direna begiratu behar. Eiten ari direna da, bestiak egin dutena amestu urtetan inolako arrakastarik gabe. Beraien porrota, politikari berri honen sorkuntza, sorkuntzaren motiboa edo zioa izan zen, hortik urrundu ziren horrek zuelako inora eramaten, eta hori beraiek berenak ez duenean inora eraman ikusi dutenean, bestearen gana barriro bultatzen dira, edo bestearen egiten duten geuse berbera egin nahi. Ez que, bi posizio hauek dialektika, dialektika faltsu bat bezala mantentzen dute bat abestean. Bide instituzionala frakasatzen duenean, orduen borroka armatura joan behar gara. Orduen esaten da, mentira jo behar dugu, mentira, montu, arfaru sektore kasuari. Eta bi posizio bakarrik ikusten dituzte. Edo bata, edo bestia. Batek batzu desengainatzen direnean bide batetik da beste bidera batzen dire, eta geuse bera gertatzen da bide batetakoa desengainatzen direnean bestera. Instituzionalismoa barriro edo borroka armatura, eta hori dira batetik bestera pasatzen ez direnak dira espainolismo ez bakarrik eduki eta formaletara joaten, hainbat izan direla. Hainbat eta hainbat jende azkenean bukatu dutenak. Euskotar bezala sartu politikaran eta bukatu Espainiatardea formaletaran, bandera espainola lepoti ipinitaz. Eta hori da gauze normal bat. Ganera beraiek ez dute ikusten beste aukerarik ere ez. Ez dute ikusten beste alternatibarik ere ez. Beste alternatibak egiten zaizke guztiz absurduak existiruko ez balina bezala, edo borroka armatua, non nahi dugu arerioa irabazi, arerioa indartzu dan alor horretan, planteatuta borroka hori edo norriak hori, areriori komeni zaion alorrean, eta arerioa bera saiatuko da sarritan guk bide hori har dezagun, ezin duenean, ikusten duenean beste bidearen porrota igual sortu likena herri honetan movimentu indartzu bat, bestera batetakoa, eta orduen albadu saiatuko da, bera, arerioa, guri bide armatu horretatik bideratzen, zer dakiziu hor beti irebazle bera izan. Ez tekora, inolako. Hori da, ezta? Hor, eta hau nahi duke garbi esan, ezta? Garbi esan, behar bada pareko nazpizka bat digno esateko. Bide horietatik, batetik zein bestetik, ez dago etorkizun. Arpelik saiatuko zarete, ez dago. Teoriak, praktikak erakutsi du eta teoriak erakusten du bai beti. Teoria politikoan sartzen da batek, dakik egun hori bideak ez dozela inora. Eta beraz, zerbait berria asmatu behar dugu. Tituloa gehitzatioren esan aro berria. Bueno, aro berria gertatzen ari denari buruz begiratzen badiogu, ez da aro berri. Baina berria egiten badugu guk, konturatzen bagara, bide horiek direla bide antzua. Ziurtasun osoz. Orduen, bihar bada hasiko gara pentsatzen beste bidearen bat, eta egin behaduna sinistu beste bide hori dagoela, eta nik hori azpimarratu nahiko dute gaur, bide hori existitzen dena, ez dela norbaitek oso politikari dientzako Euskal Herriateko sakonena eta importanteena, nik ez dut ezagutu behiten, baina ikusi dut, idazki betzuk hor, nora egiten da kritika, unik egin doda kritika baino askor bebetu egin da, geure egoerari,
Eta horrek esaten duen baiten bai batzuk eta beste batzuk ez dutela ulertzen posibilitate hori, beste alternatiba bat, beste estrategia bat, beste estrategia bat, benetako estrategia, estrategia behintzat, estrategia behingoz, eta esaten du horrentzako dela, trianguloaren laugarren angeloa bezala, imposible. Espazioz borroka armatuan egon zara, sauzetan edo sauz PNV. Besterik ez dago. Esaten dizue, horango lasaitasun dikera garri batekin. Beraientzako ez dagoenez, pentsatzen dute beste ezin dutela hori ikusi, ez dagoela beste. Bata, edo beste, hori ezur. Eta hor nahi digute, sartu bide honetan. Norbaitek esango du, behar bada, norbaitek esango du, bai, hori ikusita gero deno gara listoak. Egiten duzu berba, gehuze pasatu direnean, gero badakigu porrota instituzionala, borroka armatuaren porrota, baina eurreti ez duzu esan, ez da egia. Ez da egia. Eta bi testu ekarri ditut hemen, hori adierazten. Nik ideia horren kontra egin ditut, baina nien testu honen egilea, nik ikasi nuen, testu honen hauek irakurtzeko aukera izan nuen, eta irakurri nituen, eta saiatu nintzen, konbentzitzen jente batzu bibentzat, eta gaur oso importantea direnak ez da, borroka armatu hori eskola indora, ez da. Orain 30 urte, baina, bueno, bai, zait etorri inor geur esaten zu arrazoi aukitzen duen. Dire personai batzuk oso famatuak, kulturan, politikan batzuk oso famatuak. Orduen ez zidaten kasurik egiten, eta segurazki geur ere ez diat egin. Baina holango dogmatikoen gandik askatu indar gara zerbait lortu nahi baten badu. Nahi dute porrot ondoren jarraitu beste beraien beti agintari eta buruzagi izaten. Ez du inora. Bueno. Ura oso. Irakurriko dizuet, PNV-ek egin duen politikaren kontra. Bueno, badakit lagun bat egiten ari direna hori behin importantea da bai esker, erandu egiten. Pentsatzen duen sola bukatu duela. Eno hori ez. Irakurriko dizuet, Landeia agertutako testo bat, pentsi zuen hoz, 1975ko azaruan. Norbaitek, probatu dira, gustatzen ezer esaten ezin bada neurri batean bestean forbat, ideiak ezin dira batzutan, bai, diskutitzeko eta aztertzeko prest nago beti. Landeia 28. zenbakian esaten da. Erderaz irakurri bat, erderaz daude eta nik hau euskaraz jartzeko ikusten duzutena ez gai edo bentsat asko kostatu. Dice, 1975, más insostenible es hoy, si cabe, la postura de quienes pretenden volver a la vieja política de demagogia, trucos, pitorreo electoral y trucos parlamentarios. Más insostenible. Ari da, esaten geur hori ondino dela, lehen baino txarroz, lehenengotan bat azten darian izan duzu, bueno, ez dut frogatu, ez da? Eta duen hemen, ari da hitz egiten, gerra eurreko politikari buruz, geur ja, 75an, 1975an ondino da, mucho más insostenible, ez da? Hori ezin da mantenuz. De quienes pretenden volver a la vieja política de demagogia, trucos parlamentarios y terror electoral, consultas formales y general tomadura de pelo. Hori indikute, adarra jo, ez da? Ez idear, duko gazte batzuk esaten duten bezala, ez da? Euskera nola horretzen du. Espainian eraginea da, sumatzen du.
y general tomadura de pelo, que llevó a la ruina a sus astutos, Camacho Artean está, instigadores, hundiendo de paso toda la democracia peninsular. Llevar a vascos y catalanes al abandono, por el momento, Camacho Artean Marrero, por el momento, de sus exigencias autonómicas, llevarlos a aceptar, a buscar un régimen provisional unitario, buscar un gobierno provisional unitario, España un gobierno provisional unitario, non Cataluña eta Euskal Herria barruen sartzen diren, ezta? Que conserve intacta la herencia nacionalista del Estado fascista es, sin embargo, el renovado empeño de las camarillas semifascistas y oportunistas que pretenden manejar la lucha antifascista. No es extraño que ni ellos mismos se atrevan a exponer abiertamente ante el pueblo el auténtico contenido de sus cambalaches de liquidación. La libertad vasca fue defendida frente al fuego fascista, mantenida por los gudaris hasta el límite de sus posibilidades, clavando así en la conciencia vasca y universal la realidad política y la irreductible voluntad nacional de Euskadi. ¿Quién puede creer hoy que el pueblo vasco, con las masas de Guernica y Vergara, con las masas de Guernica y Vergara, Deva y Urbía en vanguardia, con las nuevas generaciones llenando las brechas abiertas por la guerra, va a abdicar, va a perder gratuitamente las posiciones adquiridas ante la palabrería vacía de una impotente camarilla de políticos que nada han aprendido y nada quieren aprender? No tiene sentido decir hoy, no tiene sentido decir hoy que un futuro régimen democrático abrirá cauces a la autonomía vasca. Hori izaten dute gero ezker abertzale. Zein da beraien helburua? Marco democrático. Non aukera izango dugu guk independentzian alde edo kontra egoteko. Dala gorra hori ez. Ze inposatzea independentzia da fascismoa, beraien iritziz. Guri inposatu dikuna hori ez da, hori da, euskara gaizkiten baut izin da nire kulpan fetizgarente. Aldetu ziaten, zuk euskara nahi duzu ez zidan inokaten. Inposatu ziaten. Eta guri inposatu digute dekusen erakunde guztiak. Gu likidatzeko. Gurekin, Euskal Herria desagertu da. Eta hori, jendien hauek daukate hori fascismotza. Eta hori nire da marko demokratiko, danon artean, partidu politikoan artean, espainorak edo garan artean, danon artean enbia dugu, horako marko demokratikoa lortu, estadu demokratiko bat, Espainia estadu demokratiko bat izan da dila, eta gero hor, demokrazia horren barnean, ukiko dugu erabakitzeko eskubidea ditzen dutena. Dala, autodeterminazioaren eskubidearen ukapena, desagerpena, erabakitzeko eskubideak, ez deko serik guzirik autodeterminazio eskubidearekin. Guztiz ezberdin. Ezin dut esplikatu. Bueno, hemen artikulu honek niretzako gasora garri ez da. Horan gauzek idatzi dituenari norbaitek gero, hartaburu ditzea, iruditzen zaire, burua, tontuak ezin du inoz ulertu beren ganetik dagoena, da imposibla, ezinezkoa da, ezin du inoz ulertu, eta hauen konprendu dut behar zaio. Ezin du, berari superatu egiten dira bako. Bueno, edo zumutanik duzu bat ikusten dio, baikorra izan zela, ze pentsatzen du, posible izango zela, imposible izango zitzaioa PNV-ri egin zuena egiten. Gobierno provisional unitario baten alde, Madrilen gobernu bat, eta ez hemen berehalako gobernu bat ipini Franco hil ondoren. Berehalako gobernu. Non violentzia zati bat bentsat kontrolatuko genuen. Eta guk ukingo genuen gero violentzia hori erabiltzeko kapazitatea. Hori, ganera, Euskal Herria lortuaz zeukan gerra denkora.
nahi duzuena bai lortua zen. Lortua zen, egin genuen ejertzito bat, egin genuen moneda bat, pasaportea, eta hori guzti hori bota zuen, opatik, ez dakit nola esan den, eta onartu zuen gobiernu bat Madrilen, zeinek gero emango digun, eman dizkigun hori autonomia eta parlamentu eta gobernu eta zasi guztia, beraientzako komenigarria ezin diren erakunde. Ez zuen pentsatu eta behar bada hor baikortasun hori, eta zamuz, bai hori PNV-ek eta eraman duen politikaren kontra, politika instituzionalistan kontra, bai, esan zen, bidean bedatzen eta 75. Landeia, zenbakia, eta 8. Txagon edo gongo dira. Beste terrorismo y acción política, terrorismo komatxo artean, ez da? Guk ez dugu terrorista ditu hemen ibildirenak arma batek. Ez digu gurara ditu, hemen terrorismo benetakoa badakin non dagoen, ez da? Eta, txiko dira zuen ez esplikatzea gehiago, zer nipe bildurra, nipe bilen da, ez igual beste bat. Esaten du Landeiak 22. zenbakia, terrorismo komatxo artean, y acción política. ELA se sirve de todos aquellos medios que la experiencia y la teoría de las clases populares señalan como adecuados y eficaces, sean o no considerados legales por el régimen establecido, horrek ez du importa. Danetaz baliatzen gara. La base de su acción es la lucha organizada y solidaria de las masas populares. De las masas populares. STV se propone dotar a las masas populares de la preparación ideológica y técnica de las bases económicas y organizativas que son condición previa e ineludible de eficacia. Eta jarraitzen du. STV rechaza mayúscula casi idatzita dago, toda acción improvisada o falta de realismo que supone indefectiblemente malgaste de energías, distracción de nuestros verdaderos objetivos y facilidades en definitiva para la acción represiva del poder. Garbi hau zango, garbi, eratzen da, 1975. Pasatu dira urteak, Nuestra organización, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza, está Windarra en contra, valora las posiciones de fuerza de las masas populares, es gizabanakoa política, zeregin, beharrezkoa da, herria, ez da. Que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza de las masas populares, repudia, eta hoy mayúsculas, por esto mismo, valoratzen dituelako, indarra valoratzen dituelako, indarra kontutan hartzen duelako, indarraren kontra ez dalako inoiz egon, beti defendatu izan duelako indarra guztiz beharrezkoa dela agerioaren contra, por esto mismo, repudia todo intento de implantar entre ellas, entre las masas populares, los pequeños grupos y acciones llamados como terroristas. Estas actividades ineficaces, contraproducentes e inadecuadas a las condiciones de lucha de las masas son inconciliables con la madurez de la conciencia popular vasca. Hau ez da, hemen ezen da, hobeto ezin ez da. Ez da, berak suposatzen den, nonbaiten ikasi zuela, nik Leninen eta irakurri dituko lagoz. Eta Lenin izan da, eta gitari bat, ez da. Baina honek, egiten dute kasu, segun komenidan edo ez, auskalo, zeren bile egin dit. Ez da, hemen badeko duen, beste zer bat ikusteko. Ez da, zelan,
hemen ipinidan interesase, instituzionalismo ez da bakarrik, orain adierazi duen metodoa, ez da, gure lorpenak konsegitzeko, ez aspaldi ere izan horretan, ez da, ze hauteskundetan nok jarri du hemen hanbeste empeño, urtetan eta urtetan, ez da, hauteskundeak beraiek baino gehiago, badira beti hor, atzetik urain ja, eta marrut, ez da. Baina, badauzkate batzutan lider batzuk, eta ez diete beraien liderei asko egiten batzuetan, eta hau nien Zizek eta hori erabiltzen den pentsarari kosniak bat, eta marxista, tantia, asko erabiltzen dela nien askenen jarraitzailea ez iraktu nahi eskotan. Baina, ekarri dut zerbait ikusteko nola beraiek aipatzen dutena, beste Zizek aipatzen duten, hartzen dute Zizeken gandik edo beste batzuen gandik, komen izaien azta. Zizek esaten dugu, Zizek, ez da nire ideologo bat, edo nire guru bat, Eskerra Bertzalearen askorena bai, entzat nik hor ikusten haitik. Esaten dugu, lo que ocurre es que al abstenerse de votar, la gente disuelve el gobierno, no solo en el limitado sentido de derrocar el gobierno existente, sino en un sentido mucho más radical. Abstentzioa, posizio, internacional, esaten dut, nola beraiek erabiltzen dituzten, bai, karo, behin irakurri nuen nolango blog batetan, eta gero, zer, eta asko erakutzen bai, Zizek pentsalari hona, bai, okerta gilo abstentzioan alde egiten duenean, hori, beste guztia da zoragarri bai, hori da txar, hori irakurri. Eta hori beste Zizeken zati bet irakurriko dizuet, euskeraz, Paco Aristiken dit mesede hau zeberak teni duen agertu zuen testu hau. Euskeratuta, eta guen handoten neurrean euskera dira. Zaten du, zergaitik Paco Aristikai Zizen hitzak dira, berak, komatxoak jakin dazta. Artikulo erakorriko duzue berrian, buenos días, etxaik jauna artikulo bat. Ditzen eta handi, oktitu eta talako. Zergaitik gobernuak izuaren mende jartzen dira abstentzio masiboaren aurrean. Izuaren mende, Zizek hau erabiltzen du Saramagoren novela bat hartuta oinarri bezala eta egoerak ditu Zergatik gobernuak izuaren mende jartzen dira abstentzio masiboaren aurrean. Onartu beharra daukatelako bere boterea erabiltzea posible dela soilik biztanlek onartzen badiete. Hiritarrak. Bueno, botere hori onartzen da baita hautez ontzietan, bere erretzazoa jarrita ere. Baina abstentzioa ukamen intrapolitikoa baino haratakoa. Erabakitze markoa bera ukatzen duela. Esan nahi nuena da, bide berriek horatu behar ditugula. Baleko, bideo sekilua, hemen esateko, baina, ezin dut esan. Horatu nahi dut zuek hitz egin dezazu. Eta bide berri hori, nik uste dut, posible dela. Bide estrategia bat, eraiki eta praktikan eta martxan jarri ondoren baize, estrategia bat ez da diseinu bat, hori buruan bakarrik dago. Estrategia bat da, prozesu bat, martxan ez da hori, harrita herrian, ez da. Nik pentsau, eurretik gizakia pintzat horrelako gara, gu ez gara erleak ez dela, ez da erleak egiten dituzte ikerarrezko etxeak, eta nola ditzen dira, hormenak. Pentsatu gabe, baina gu pentsatu behar dago hori. Arkitekto honena izan arren, lehenengo proiektuak india du, diseinatu india du, beharrezko da gure izaeraren profitate bat. Eta orduen hori diseinatuta eta diseinatzaileak daudela eta diseinatuta dagoela. Eta hori praktikan jarri behar da. Praktikan jartzeko, hori izin dute 5-6 personak martxan jarri, horrek beharrezko izango dira.
diseinu hori ondo asmatutakoak, eta gero praktikan dagoenean diseinotik zenbat edo zer aldatu behar dan, edo urruntzen ari garan, edo ez gara urruntzen. Behar duguna da, konfiantza. Badagoela idea, ez dana, ez borrokak matua. Zein porrota egin du, baina porrota egin du, eta hortik baten garen neurrian ez diogu inolako kalterik egiten inori. Eta gutxiago geur, ja, geratu izan den bide bakarra dara bide instituzionalista. Arerioaren erakundeak hartu, berak diseinatu duen futbol zelaia horretan jokatu, eta pentseu hauteskunde bitartez eta gehiengoaren bitartez eta abar, lortuko dugula demokrazia espainiar bat, izango da hain purua, hain garbia, hain lerdena, horrek emango digula guri orduen erabakitzeko eskubidea. Beraz, erabakitze eskubidea ez da guk dekogun geur, nahi duguna esateko. Baizik eta Espainian gobernun gandik lortuko dugun baimena, marko demokratiko horren barrenean, hor lortuko dugu erabaki. Konbentzitzea besteari gaia, Espainiatar direnari gai konbentzitzea, eta aukeratzea independentzia, aukera bat izango da, inori inposatu gabe, inori behartu gabe, gu ez gara fascistak, eta hori probisto fascismo da. Eta hori ez bakarrik ez da fascismo, hori da demokrazia baten hasiera. Ez bakarrik Espainiako demokraziak ez du inola ere bermatzen eta garantizatzen gure etorkizuneko estadua, baizik eta ez da egongo inolako posibilitaterik. Hemen, ez Espainia demokraziarik egoteko, guk gure independentzia lortzen espadugu aurretik. Osa, independentzia da lehen geuzea. Demokraziari buruz hitz egiten hasteko. Giza eskubideari buruz hitz egiten hasteko, lehen pausua da independentzia. Guk gure estatua izatea. Eta horrekin laguntzen diogu Espainiatarrei behar bada zerbait beraiek nahi bat dute demokratea izatea. Bai, ezin duguna da gure independentzia eta gure giza eskubideak espero demokrazia imaginario batetatik, ze ez da demokrazia guk independentik ez bandin bagara, orden marko demokratikorik ez da existitzen, ez da inoz existidu, ez da inoz existiduko, eta horretik ez dugu inolako itxaropen. Gure helburu berealakoa da independentzia. Autodeterminazio eskubidea, zindete, asko eskubidea. Hori da gure helburu inmediat, berealakoa. Eta guk ezin gara, Espainiako demokrazia sendotzen, ez da, berak dekozan deficitak eta hori da beraien jokoa egitea, gaitxitea gure independentzia arerioaren eskuetan. Bere esku egongo balizatzen. Hori da gurea. Hala horretarako martxan jarri gara. Posible da, nik uste dut geu dela askoz bezailago, enten, 18. Zera baino, orduen askoz ere aukera gehiago. Oraindik posible dela. Horretarako sinestu behar dugu horretan. Behar dugu gure autoestima hori asko indartu, konfiantza hauki gure posibilidadeatan, eta gero ez etxi manipulatzen, orain arte manipulatu gari ikustenean. Ze herri bat, eta nik uste dut Euskal Herria existitzen dela azta, herri bat ez da usteltzen hain errez, baina engainatzea oso erreza da, oso erreza. Ez dire hitzak, direak horret dire ruso ezak, nabitzen dut. No se corrompen. Herri bat den neurrean ezin da usteldu zen, bestela herria itxiko lupe, ez da ustelduta. Nik uste dut abertzaletasun importante bat herri honetan handia, ez da zerbait eiteko moduko politikan. Bai horretarako sinestu dugu horretan, eta ez itxi beti engainatu gaituztena, orain arte engainatu gaituztena. Bezala, ez da. Bueno, eta bukatu dut.